Kaixo, Rosin irratiak aurkezten du Frantsisen konsolatorioa. Eta laxeba gaur hortzila dugu 11:06 jiren, eta Frantsisen konsolatorioa irekiko dugu. Minon, irek eintzintik, gaur ere hemen txedut pare, ez pare, Eufrasio irazoki, astontako gura ditua. Zer gisa, Eufrasio? Ongi, zuere bai? Ongi gara nola? Xarmanki. Gaur hortzila dugu eta momentu zurazkeneko una? Bai, pena pixke baut, Asmentan kostatzaiten baino, gero ni uste molatu naizela ez? Noski, erki gainera. Bueno, hola hobe. Tira, aintzinera ginen dugu, izan ere oainik ez dugu telefono zenbakirik eman minon atzo bezala, deusarran aintzinetikan, usteu dei bat edo badugula, Frantsisen konsolatorioa bai erran? Bai, egunon. Egunon bai, norretan ondik? Josune, lesakatik. Tira, Josune, eta zein da zure arazoa? Beira, kontua da, oain aste batzuk, lagun batek sukalde errezeta bat pasatu zitela, eta errezeta horrekin duda txiki bat dutela. Oain laguna barrakazuten joan da, eta ez dakit duda hori nori galdetu. Beire, leku ederrara dituzu, egokire. Ni ederki molatzen ez sukeldian, bai. Ez dutola Michelin izarrik, baino Michelinetan adituen naiz. Ze problema izu? Txokoltezko bizkotxo baten rezeta da. Ze gozia. Ameka bizkotxo intut nik. Bota, zein dekezka? Barretak moldia baino Marian patzeko eskatzen dit. Ta ni moldia egiten akautorduko 3. pisura goitunaz, bizilagunan gana, Mariaren gana, eta Mariak itxin ez duela bainorik errandit, dutxa omen du, bainoak sobera leku hartzen zula, eta bere garaian dutxa paratzia erabaki omentzun, eta guain ez dakit zerrei, ez dut bertze Mariarik hain hurbil, errezeta hor usteak pena maten dit, eta zeitzen aldut? Ja. Bizkotxoa zertako izu, gonbiaturen bat heluzaitu etxera, norbaitere txunditu nahizu, edo bertzena zuretako da, probaiteko bakarrik inaizu. Ez, hau niretzat bakarri da, nelen bizko aldia da, gonbituk heldu aldi maziren, zuzenin erosi inenuke. Orduan ez da arazoik, dutxarekin aski duzu, erran Mariai dutxarekin aski duzule, eta dutxa Marian prestatu eta listo. Nik behin jacuzzi Marian prestatu nun minio, kuadria guztian zen, Baina, kasu honetan nik uste dutxakin aski duela, Ta nik ere dutxan sartu behar dut? Ta ze, urrotzakin do berukin? Bai, noski, zuk ere sartu behizu, baina mandarrakin, Ta sukaldarien txano eta guzti. Bertzena ez du balio, Ta urrotzakin inbiarko izu, bai, urberoakin iten behizu, tarta goxoa batrako da, baina Mariaren uraren hilabeteko faktura ez da bromaketako izegin, Zu segita dutxan prestatu. Kusko izu ze bizkotxu goxuatako zaitzu. Eskertzen dago mendio, Alinen dut eskerrako nitze, bileri. Kontatuko izuete, horrengo guntan nola tezeten? Kontatzea baino nobe izanen da, igual zatik bat estudio kartzea, ez? Nola tetzen den, eta ikusko dugu, Olakon batin, igual, joanen naiz, estudiotik, eta, manen dizuet zerbait ere, puskatxo bat edo. Erki, eskertuko da. Ja sortu duzun, animo! Ara, sukalde kontutan ere moldatzen zaela, Eufrasio! Ongi! Tira, badu bertzei bat, ez dakit demorari dugun, bai, alarratinete baietz, bixi, Frantsisen konsolatorioa bai erran... Egunean bai. Nortzara, eta nondi daitze duzu? Jone, Alkaigatik. Ara, beratzi dei bat. Ez, ogarez banago Alkaiaga lesaka da, ez? Baino Alkaiagoak ez dire beratarrak? Et. Alkaiga da, independientia. Dira, zu badiozu, ez asertu, lasai. Eta zein da zure arazoa, Jone? Nire mutil laguna. Ze pasten zaila zure mutil laguna, Jo, ez ditela kaso pizarrik greien. Eta hoi? Metu joan den astein zakur bat oparitu zion lagun batek. Ze arrazatakoa? Txou do. Txiki horitatik bat. Sakelin ere dauntenan lehen oitik bat, txiki da. Bitu, joan den astetik gizona ergeldua, lelotua dago. Goiztik arratxera zakurran bieltek, jatera man bar diola, bainatu berra dula, oain zakurrak mina hartu dula, gero, albaiteru gana txerto patzera eraun bar dula, zakurrak bertzestak ize inbar dula, zakurrakin gotxi eta betxe egon guztien. Tani, ze.
Zu, ze? Ba, nik ez ditela kaso pizarrek iten? Non dire garai bateko izgoxuk? Ai, ama, garai bateko mimok. Bitu lehen orduro gehitzen ziten, Egun guztien edeken kezkatua. Eta guain ze? Zakur zorritzu zarrorrek ere bere arreta guztia bere ganatu du, eta ni bazter batin utzi nau. Lehengo astelnin bertan, 14 hilaute terdi bete genitun elkarkin, ta antzin zitzaion. Ez mezurik, ez deirikan, gero gainera data zantzizela horpegiratu nion, eta daik zuz erantzun ziten? Pues zakurrari itxe berri bat iken ari zitzaiola, agitz lanpeto eta gainera bere amak zakurrak loitxeko manta bat josi diola, eta ni zer dakit ze historio. Zuk uste posible dela hori? Pentsatze utxakin zakurra akabatzeko goguk sartzen zizkit. Bueno, lasai, ta nola akitiko izu zakurra? Zer nahi zu baitia? Ba, argi dago, zakurrek arreta guztie bere ganatu badu, zuk arreta bereskuratzeko zakurra egiten duena inbiarko izu. Zakurra nahin? Bai, azteko zaunke hasi. Ondoragan ta zaunke egin, beldurri gabe. Zaunka? Bai, hola bere arreta zuera ganatuko izu, ta, a ber, proba bat inin du. Ja, in zaunke. Ze, guain, hola? Bai, orain, hola ez lotxatu neska. Wow! Bueno, favorez. Horrek txauau baten nahi du. Doberman bate bezala inbeizu, mutil lagunak bere zakur txiki baino gehiago zabela ikusten zala. Wow! Hola! Wow! Aixo be, hola, aixo be. Eta zuk ustez horrekin kaso inen diala? Ez, horrekin magarrik ez. Gero, Ja. bertze gauzak ere inbiartuzu. Egitan, adibidez? Adibidez, haren kotxearen jantetan pixe inbeizu, etxeko sofan gainean opariren bat utzi, eta noski, dietare aldatu beharko izu. Nola dieta? Bai, goiz-goizetik, pentsu pixke jamarko izu, pentsue, ogizarra, ure, hoiek zein dire hemendik aintzina zuere dietaren oinarria. Jo, eta zuk ustezu, hola bere arretan ere ganatuko tela? Bai, hola, arreta beren hartu seguro. Bueno, tira, esfortzu bat inen dut, Gure harremanangatik balin bada, eo zingoza. Bai, venga, animo, venga, a ber, berriz zintzen. Eskerrik asko, bai. Inberriz, favorrez. Egitan? Bai. Barkatu, ba. Wow! Hola, bai. Bueno, aio ez? Ja neko zanko egin duzue. Bai, ez duzu entenditu edo, oizen Venga, aio? bertzetarte. Ai, bizitza zakurra dela diotenek, arrazoia, Bai, pentsa.